Gora Euskal Herria internazionalista! Lehenengo eta behin, mila esker, Askapenaren 30. urteurreneko ekitaldi politiko honetara gerturatu zareten guztioi. Mila esker bihotz-bihotzez. Emozioz beteriko eguna da gaurkoa. Askapenako kide garen eta izan diren guztientzat. Eta hala izatea nahiko genuke Euskal internazionalista guztientzat ere. Baina orain, emozioa edukiz jantzi eta lanari ekiteko unea heldu da. Ingurunea aztertzea dagokigu, errealitatea aldatzea. Lehenengo bideoan ikusi du bezala, klase borrokak eramandu mundua gaur egungo egoerara. Zoritxarrez baina, indartsu dago imperialismoa eta inoiz baino mekanismo zorrotzagoak ditu herrioi burujabetza ebasteko. Baina ez gaude geldirik. Internazionalismoa da imperialismoaren aurka langileok naiz herriok izan dugun arma politikoa eta erresistentziaren eta herri boterearen bitartez gurea defendatu dugu imperioaren aurrean. Herriok imperialismoaren kontrako borrokak galdutko ditugu bai, baina ez gaituzue inoiz garaituko. Internazionalismoa herrion arteko xamurtasuna dela zioen borrokalari handi batek. Eta hori praktikara eramaten saiatu gara Askapenatik. Eta azken 30 urteetan hala egin dugu. 11 herri ikasi dugu maitatzen, eta baita mundu oso baten askatasunagatik borrokatzen ere. Baina beti ere nongoak garen ahaztu gabe. Gure herriaren askatasuna lortzea egin dezakegun ekarpen internazionalista handiena dela jakitun. Bai, joan etorriko elkartasuna izan da gure bidea argiztatu eta argiztatuko duen izar gorria. Independentziaz, sozialismoz, feminismoz eta internazionalismoz dirdir egiten duen izar gorria. Izan direlako gara eta garelako izango dira. Ondo baina hobeto barneratu dugu irakaspena. Bai gurean, baita munduko hainbat herrietan ere. Oroimena, duintasuna eta borroka dira etxaiek eragin nahi diguten ahanzturaren kontrako antidotoa. Eraberritu eginda Askapena, baina bere existentziaren urteetako jakintza daramagu soinean. Akatsetatik eta ondo egindakotik ikastea dagokigu guri. Eta saiatuko gara beste hainbeste urtean lana fin egiten. Baina nola ez, ezin goraipatu gabe utzi, Askapenaren parte izan zareten eta izan diren guztien lan bikaina. Irakasle apartak izan ditugu bide osoan zehar. Mila esker egindako lanaren gatik eta aupa zuek! Baina orain, gaurko mezuaren muinari heldu nahi diogu. Askapenaren hausnarketa konpartitu nahi dugu. Eztabaida luze baten ondorioz hartutako erabakien ondotik dator proposamena. Azken urteetan, hainbat irakurketa atera dugu munduaren egoera aztertuz. Eta azterketa horien ondorio dira Askapenatik jarri ditugun hurrengo urteetarako lehentasunak. Egun, nazioarteko egoera azaltzerakoan, ziurgabetasuna darabilgu ahotan etengabean. Orain arte ezagutu dugun mundua aldatzen ari da, eta paradigma berri baten aurrean aurkitzen garela esan dezakegu. Kapitalismo heteropatriarkarra momentuz munduko sistemaren oinarri izan arren, imperialismo jankiaren erabateko nagusitasuna kolokan jarri da. Eta aktore berriak iritsi dira joko zelaian geratzeko asmoz. Hala ere, ezin jakin zein izango den jokoa. Boxeoa ala xakea. Baina argi dago, aurretik datorrena ezberdina izango da. Kapitalismoaren krisiak azkartu egin du azken urtetako joera hori. Zentro imperialistak krisi ekonomikoa gainditzeko duen ezintasunaren ondorioz, estatuak mugimendu taktikoak egitera behartu ditu. Eta hauen arteko konpetentzia areagotu egin da. Tentsio interimperialista handituz doa. Eta horrek periferiako herrien burujabetza jartzen du kolokan. Hori gutxi balitz, burgesiak behartu egin ditu zentruko estatuak bere barne legeak aldatzera.
etekinak txikitu ez daitezen. Hori guztia nola ez, herri langileon kalterako da. Eta beti bezala, emakumeo zarete ondorio larriena jasaten dituzuenak. Gutxinaka, munduan zehar irekitzen doaz tentsio interimperialistaren gerra fronteak. Siria, Afganistan, Irak, Libia, Mali, Yemen, Ukraina, Venezuela, Ipar Korea. Eta ez gara asko, herrialde horien burujabetzaren aurkako erasoen aurrean, defendatzera ateratzen garen erakunde eta eragileak. Imperialismoak erailtzeko sortu diren armak erabiltzeaz gain, bombardaketa ideologiko etengabea egiten du mas medietatik. Munduko masa kritikoari bombardaketa ideologiko etengabea, kontzientzia faltsua eraginez. Hala, jendartearen gehiengoak imperialismoaren eskuhartzeak justifikatzen eta txalotzen ditu. Eta ezin aipatu gabe utzi, kritikoak beharko luketenen indiferentzia. Naiz eta hedabideen manipulazioaz jabetu, ez dute egoerak exigitzen duen larritasunaz eta determinazioaz erantzuten. Badugu beraz lana egiteko, norabide horretan. Herrion burujabetza, ezin da imperialismoaren atzaparretan erortzen utzi. Herrion burujabetza defendatu egin behar dugu eraso imperialista ororen aurka. Horregatik, askapenatik, NATO gisako erakunde imperialistak Euskal Herritik kanporatzeko borroka egingo dugu. Bardeetako tiro poligonoaren lizentzia berritzea eragotzi eta eraso imperialistak irmotasunez salatzera goaz. Eta itxi egingo dugu poligonoa, ez izan zalantzarik. Historikoki, askapenatik, asko begiratu izan dugu itsasoz bestaldera. Eta ez da izan etxekoaz kezkatu ez garelako. Ikasteko asko izan dugulako eta dagoelako baizik. Hala ere, badira urte batzuk, kontinente honetara, Europara alegia, begiratzen jarriak garela. Izan ere, badugu nahikoa lan. Langileon esplotazioak pobrezia normalizatzen du Europako langile auzoetan. Kontrolak eta errepresioak goraka jarraitzen du herritarron askatasunaren kaltera. Arrazismoa eta xenofobia areagotzen doa ultraeskuinarekin batera. Eta itsasoak geroz eta hildako gehiagoren hilerri bilakatu dira. Eta hor dugu Donbas, 6 urtez luzatzen ari den gerran murgilduta. Europan bizi dugun egoeraren erantzule nagusienetako bat Europar Batasuna dugu. Europako burgesiek beren interesak bermatzeko sortu zen egitura politiko, ekonomiko eta militarra. Europako langile klasea zapaldu eta herrion burujabetza neutralizatzeko sortu zuten egitura antidemokratikoa. Urte luzeen poderioz, boterea bereganatzen joan dira Europar Batasuneko instituzioak beti ere estatukideen konplizitate osoarekin. Baina Europar Batasuna krisian dago. Ez du Europako langileriaren onespenik. Ez du lortzen kapitalaren krisiari aurre egiterik, eta nazioartean eragin dituen gatazken ondorioak kudeatzeko zailtasun handiak ari da izaten. Horren adibide argia dugun errefuxiatuen afera gutxi balitz, prozesu independentistak areagotzen ari dira, eta Brexitaren fenomenoak Europar Batasunetik kanpo bizitza badagoela jarri du mahai gainean. Afera honek aukera paregabea eskaintzen digu herrialde katalanak aipatzeko. Momentu zinez bereziak bizi dituzte gure lagunek azken urteotan. Eta merezitako tartea eskaini nahiko genieke lehenik eta behin gure zorionik beroenak helarazteko. Izan ere, Kataluniako prinsipatean bizi den egoera historikoa da. Konfrontazioa herri mailara eramatea lortu dute. Estatua Kataluniaren kontra. Demokraten eta violentoen eskema zarkitua eraman nahi dute konstituzio sakrosantuaren defentsa sutsua eginez. Baina berandu egi da horretarako.
Zilegia eta legala denaren arteko atakan herriak autu garbia egin du, eta gertatzen dena gertatzen dela gatazka horretan herria izanen da garaie. Hori horrela izanik, ezinbestekoa iruditzen zaigu momentu honetan Kataluniarekiko elkartasuna maila guztietan adieraztea. 78ko erregimenari pitzadura bat eragin diezaiokegula uste dugu. Eta zentzu honetan, ezinbestekoa zaigun haustura elikatzeko garaian gaudela sinisten dugu. Honek guztiak agertoki politiko berri baten aurrean jarriko gaitu. Baina argi adierazi nahi dugu. Kataluniari elkartasuna ematen ari garen honetan, herrialde katalanetako herri langileari eta hark egindako apustuari elkartasuna ematen ari garela. Langile klasea bera delako eszenatoki honetan irabazteko gehien duena. Bere interesak defendatzeko ateak irekitzen dizkiolako. Hausturak eta desobedientziak eramandu Katalunia egungo egoerara. Eta hausturak soilik eramango ditu herrialde katalanak askapenera. Bada garaia Euskal Herritik ere haustura bultzatzeko. Hori izango baita herrialde katalanei zein gainontzeko Europako herriei egin ahal izango diegun ekarpenik handiena. Herrien kartzela diren Frantziar eta Espainiar estatuak hautsiz, Europar Batasuneko krisia areagotuz. Europar Batasunaren errotiko krisia dela eta Europako gaiari lehentasunez heltzea erabaki dugu askapenatik. Historiak erakutsi digunez, krisiak eragindako ezegonkortasuna probestu behar da aldaketarako palanka gisa. Euskal Herrian bada Europar Batasunaren aurkako masa kritiko bat, eta horri dagokionean posizioa hartzeko garaia dela uste dugu. Bada garaia Euskal Herriko jendartea Europar Batasunaren aurka posizionatzeko. Baina ez da lan erraza. Eskerrak gai honekiko duen indefinizioaren ondorioz, ultraeskuinak Europar Batasunaren irtetearen diskurtsoa kapitalizatu du. Guk, ordea, ez dugu Europar Batasunetik atera nahi soilik. Guk Europar Batasuna suntsitu nahi dugu. Europako burgesiaren kontra egitea da Europar Batasunaren aurkako borroka. Beraz, Euskal Herria Europar Batasunetik ateratzeko borroka, Europar Batasunaren aurkako borroka dela ulertzen dugu. Europako herrion burujabetzaren aldeko borroka da Europar Batasunaren aurkakoa. Independentzia, sozialismoa, feminismoa eta internazionalismoaren aldeko borroka. Euskal Herrian argi geratu da Espainiar eta Frantziar estatuei aurre egiteko bidea hausturatik datorrela. Eta modu berean ulertzen dugu Europar Batasunaren aurkako borroka. Europar Batasunaren oinarriak hautsiz etorriko da gure herriaren askatasuna. Horregatik, Euskal Internazionalista gisa, lehentasunez martxan jarri beharreko borrokatzat dugu Europar Batasunaren aurkakoa. Askapenak, elkartasun internazionalista du oinarri. Zentzu horretan, Europar Batasunaren kanpo politikak salatzeaz gain, beste herri langileekiko elkartasuna praktikara eramango dugu. Europar Batasunak eskuhartze imperialistetan duen rola ozen salatuko dugu. Mugetan duen jarrera hiltzailea azaleraziko dugu. Sinatutako akordio ekonomiko zein militarren kontra egingo dugu. Burgesiaren politika itogarriak salatuko ditugu. Eta nola ez, harreman asimetrikoen aurka agertuko gara. Gure elkartasun politikoa gauzatzen jarraituko dugu. Europar Batasunaren politika imperialista mahai gainean jarriz. Baina argi daukagu, askapenak soilik ezingo du munstro horren aurrean borroka irabazi. Eta horregatik lehen egitekoa bidelagunak izango ditugunekin harremanak egitea izango da. Eremu eta arlo guztietan, Europar Batasunaren aurkako jarrera bultzatu eta sozializatuko duten eragileekin elkarlana erein nahi dugu. Funtsezkoak diren formakuntza
eta sozializazio lanak ere egingo ditugu. Eta nola ez, gure egunerokoa baldintzatzen duten Europar Batasunaren politikak biluzi eta irmoki salatuko ditugu. Amaitzera goaz, zindagit. Baina amaitu baino lehen gogora ekarri nahiko genituzke bidean eroriktako lagun guztiak eta erbestean zein zelda zikinetan dauden preso, ieslari eta deportatu guztiak. Euskal preso politiko, ieslari eta deportatuak etxera! Argi dugu, Euskal Herria ez dela isolaturik biziko munduan. Eta Europa internazionalista bat eraikitzeko gaurdanik garatu beharko ditugula harreman internazionalistak. Baina bide luzea dugu aurretik. Izan ere, Europar Batasuna salatzeaz eta suntsitzeko apustua egiteaz haratago joan behar dugu. Zer nolako Europan bizi nahi dugun pentsatzea ere badagokigu. Eta zer nolako harremanak garatuko ditugun eztabaidatzen hasi beharko gara. Bai maila instituzional, ekonomiko zein herritarrean. Gaurtik aurrera etapa berri bat hastera doa askapena, hastera goaz. Eta gurekin batera, Europar Batasunaren kontra eta sistema kapitalista heteropatriarkarra gaindituko duen Europa sozialista, feminista eta aske baten alde lan egitera gonbidatzen zaituztegu. Berandu baino lehen, hainbeste amesten dugun Euskal Herri eta mundu hori irabaz dezagun. Gora Euskal Herria sozialista, feminista eta internazionalista! Gora! Gora elkartasun internazionalista! Gora! Gora askapena, JK irabazi arte! Gora! Irrintzi bat entzun da, menditon torrea